buenos días, muchísimas. Kaixo, egunon, eskerrik asko denoi. Etortzeagatik, hasteko Radio Televisión Españolaren izenean zorionak zinemaldiaren antolatzaileei egin duten aleginagatik eta egiten ari den lan bikainagatik aurtengo edizio konplexua aurrera ateratzeko zeinak grina itzuliko dion jendeari zinera itzul dadin eta argi usteko kultura leku segurua dela gozak egiteko. Barka, ez zaitut, enaiz konturatu iritsi gabea zinenik, kaixo egunon. Bai, mikro iriki digute eta aurrera egin dut. Bueno, badakigu une zailetan konturatzen garela norekin egin dezakegun lan. Eta Radio Televisión Española beti egonda zinearen ondoan, berriz ere frogatuta geratu da hori, pandemia garaio honetan. Somos Cine portala abian jarri genuen, izenburutik gora daukan katalogarekin, denetik dago, zinemaldi handietan egon diren filmak eta arrakasta handia izan dutenak, Truman zegoen izenburu horien artean. Portal hori apirilaren batean jarri zen abian eta 7 milioi lagunek baino gehiago ikusi dute. Aste honetan adibidez, izenburu berriak ekarri ditugu, Viaje al cuerpo de una madre, Un día más con vida, edo Petra. Hoiek guztiak Radio Televisión Españolaren laguntza daukatenak. Bestalde, esan behar dut. Beste urte batean ere ostegun egokitu zaikula, hemen zinemaldian, egokitu zaio Radio Televisión Españolari, eta esfortzu bat egin dugu talde handi batekin etortzeko eta zinemaldia babesteko. Fernando López Puig hemen daukagu, edukien arduraduna, ezagutzen duzue, sobera ere, askotan etorri baita. Zez gai ere ezaguna da, uste dute 5 urte direla ja, Truman hemen aurkeztu zenuenetik, ez da? Eta, bueno, saria ekarri zuena, ez da? Aktorentzako exekuo ekarri zuen sari hura. Javier Cámara da Sentimental filmaren protagonista, zez gain nola ez zuzendaria, komedia bat da, eta, bueno, luze hitz egingo dugu. Bueno, kolpea handia ematen du, ez da? Komedia buf, deituko diogu, Explota horren ondoren. Nacho Álvarez, Explotaren zuzendaria, horretaz hitz egingo dugu. Ingrid García Johnson, protagonistetako bat, eta Fernando Tejero, berare film honetan dago. Hasteko bideo bat ikusiko dugu. Hor argi ikusten da Radio Televisión Españolak eta daukan konpromisoa Espainiar zinearekin, zinemarekin. Festival de San Sebastián, Radio Televisión Española. ¿Dónde está el niño? Mi amor, corre, corre, estás corriendo. Yo no sé si ese niño está muerto. ¡Frontera! ¡Han matado a mi niña! Ustedes no saben de lo que es capaz una madre. Este año hemos vivido muchas emociones. Hemos compartido muchos sueños. No le voy a entregar a este niño. Si lo quiere va a tener que venir a buscarlo usted mismo. Si tenemos que bajar al mismísimo infierno a buscar al niño ese, no se baja. Buen viaje. Hemos vuelto a participar y a disfrutar de cada éxito. ¿Por qué no viene papá? No has sido un buen hijo, hijo mío. En Radio Televisión Española seguimos apostando por un futuro lleno de cine. ¿Qué es? ¿Drama o comedia? No lo sé. ¿Os gustan los temas conflictivos? Para que vivas tu pasión. Vais fuertes, ¿no? Mogollón. Radio Televisión Española. Somos cine.
Pues sí, vamos fuertes. Bai, gogor goaz aurrera, indartsu goaz aurrera. Fernando López Puig. Esaiguzu zergatik doan indartsu Radio Televisión Española, Espainiar zinemarekin. Egunon, mil esker, onatortzeatik, aurten bereziki egiten duzuen aleginagatik eta adierazi duzuen interesagatik, jakiminagatik. Zorionak zinemaldiari. Ze argi dago, arrakasta izan duela urtengoak ere, urtero bezala, bere ezaugarri propioak izan dituela, baina azkenean funtzionatzen ari da, beste dozein urtetan bezala. Eta, berezia da. Ona etorri diren bi ekoizpenei ere eskerrik asko esplota, arrakasta hundiarekin aurkeztu genuen, kursalen eta gaur ikusiko duzu zoragarri izango da gaur estrenatuko dugun komediari. Victoria Eugenian izango da aurkezpena, gonbidatuta zaudete, aforoan lagun, atzo jendea kanpoan geratu zen eta gaur ere hala izango da, baina tira, urriaren 30ean zinematan egongo da eta takiletan egongo da. Urte hau oso zaila izaten ari da, takilaren ikuspegitik. Nolabait, bueltatzen ari dira ikasleak, baina ez da erraza gertatzen ari, eta hasieratik bertatik Radio Televisión Española laguntzen saiatzen ari da. Somos Cine portal horren irekierarekin, hasteko, izenburu garrantzitsu guztiak hor esekiz, eta horrek izan duen arrakastarekin, eta gero takila 14 Espainiar film aurkeztu ditugu, etako 12 parte daukagu guk. Santiago Segurari zorionak hasteko bere filmagatik, une honetan beharrezkoa baita, eta gunen batean aitortuko zaio hori. Zorionak baita ere aurkeztu diren beste izenburu guztiai. La boda de Rosa ia 750.000 eurora iritsi da, baita Voces ere, badira zenbait izenburu oso pozik utzi gaituztenak, eta nahi duguna da ikusleak konfiantza berreskuratzea, zinema aretoak seguruak dira, eta hor ikusi behar dira filmak. Une jakin batean plataformak eman zuen horrelako bide berri bat, eta bazirudien hortik ikusle askok alde egingo zutela. Orígenes okultosen aurkezpena bereziki azpimarratuko nuke, ez da, eta nola ez, Eloio ere bai, gure parte hartzeekin baita ere. Ikusgarria izan da, egin duen ibilbidea pandemian zehar noski. Nik uste dute dana aldatzen dijoala, garatzen ari dela, eta Radio Televisión Españolak beti hor egon behar du, laguntzen, babesten eta indartzen aldugun neurrian. 46 izenburutan parte hartu dugu aurten, badakizue gutxieneko bat, kuota bat badagoela, telebista publiko guztiek inbertsio bat egin behar dute urtero, eta hori handitu egin dugu aurten, bagenekielako arazoak zeudela ekoizpenarekin. Apostu bat egin dugu, emakume zuzendariak, 130, Mariela eta Martari omenaldi bat egin nahi diet, ekoizle handiak baitira herrialde honetan, eta guretzat garrantzitsua zen beraiek hor egotea. Martak esan du, ekoizleak beti pixka bat, pauso bat atzera egoten dira. Banik aurretik jarri nahi zaituztet. Jarraitzen dugu zinema babesten, apostu hori egiten. Yo voy al cine kanpaina garrantzitsua izan da, ez? Aztu gara nor parte hartzen duen zein filmetan, eta denak animatu ditugu etiketarik gabe eta azterketarik gabe aurrera joaten. Eta hori da gure apostua, eta isildu bingo nazia. Solasaldi honetara gonbidatu nahi nuke, sentimental lanarekin hasitaz, ez gairen lana,
konexio bat egin nahi nuke Skype bidez aktoretako birekin. Ea hor dauzkagun. Hene jainkosak zenbat hartzen zaituztegun faltan Belen Cuesta eta Griselda Siciliani dauzkagu hor pantailan kaixo, non zer modu zaudete? Oso ondo. Oso arraro, baina oso ondo. Belen ezin izan da etorri, La Casa de Papel filmatzen ari delako, eta Griselda oso urrun dagoelako, zemuz daude gauzak Argentinan. Bueno, egun hasten, egun argitzen, Buenos Airesen. Oraindik konfinatuta gaude. Eta uste denbora pixka geratzen zaigula egun gutxi batzuk gehiago, espero dezagun laster denako bera egitea, baina ja da 6 hilabete eramatzagu konfinatuta. Baina tira gaur pozik nago, pozarren nago zekin egoteak dinaiz eta modu honetan izan. Gogo handia daukagu Espainian ikusteko, ze zure lehen lan hori izugarri gustatu zaigu. Nik uste dut Darin Esbaralla eta hoiei guztiei bezala gertatuko zaizula, guretako bat bihurtuko zarela. Hitza emango diogu orain zuzendariari Iserski. Berak esan dizagun nondik sortu zen, ez antzeslanetik, baizik eta bizi izan zenun esperientzia jakimatetik, ez? Zure etxean, bizi izan zen hori, ze bizilagunak sexua bizi zuten oso modu berezian, ez da? Jo, baina esken nire bizilagunak ez daki. Ez dakit eskubideak, autore eskubideak eskatuko ote dizkian. Bai, bitxia izan zen. Truman idazten nintzen bitartean, hasi nintzen hau idazten ere, Marielako gorazi dit lehen, ez da, nola kontatzen nuen, ez? Oraindik idatzi gabe neukan, baina horren berri ematen nuen. Gezurra, esan nien, ez da, beraiek uste zuten idazten ari nintzela, ez, oraindik ez. Epai maikide izan nintzenean zinemaldian. Truman gehiago kostatzen ari zitzaidan. Inoiz ez dut hori egin, ez? Bi film batera idaztea, baina kasu honetan hala gertatu zen, ez? Trumanena esan bezala pixka konplexuagoa zen. Eta orduan oso libre sentitzen ditan, oso aske sentitzen ditan beste hau idatzi bitartean, modu oso ganorabakoan idatzi nuen jakin gabe nora helduko zen, eta etxean bitartean eztabaidatzen genuen, zer egin behar genuen bizilagun honekin, ez? Alberto San Juanen esaldi batzuk daude, besteen iritziei esker, joan naiz idazten, divertigarria izango zen zerbait egiteko gogoan neukan, eta, ikusi zergatik bikotek hainbeste eztabaidatzen duten, eta bar, eta ondo pasatzea. Komedia buf, esan dut, Javier, komedia bada, baina azpian badagor borroka bat, bi bikoten artean, eta tira, buf, berriz ere, ez dizu alako graziarik egiten, ez da? Niri gustatzen zaizkit gatazka bat atzean duten komediak, ez da? Apartamentua bezalakoa, ez da? Ez dakigu, komedia den ala ez, denon negarrez bukatzen dugu, ez? Baina izen hori dauka, komedia izena dauka, pertsonaia poliedrikoa gustatzen zaizki, sorpresak ematen dizkizuten pertsonaiak eta gero, Mediaproren plato batean hilabete pasatzea Griselda Sicilianirekin, familiakide daukat, ez da, ikaragarri maite dut, eta, ez dut imaginatu nahi ze ordutan jekiko zen gaurko goizan hain guapa jartzeko, ez da? Belen, en fin, hainbeste maite nuen, Alberto San Juan, ze ondo pasatu dugun, ze divertigarria izan den, eta gero Seskek hain argi izaukan zer egin nahi zuen, ze badakizue, hau antzeslan bihurtu dela, arrakasta handiarekin, Hispanoamerikan, Europan eta bar, eta halako batean, berak zinemara eraman zuen, argi zeukan, eta guk jarraitu egin diogu, hilabete zoragarria pasatu genuen, oso labur egin zitzaidan, eta ze pena inurrun ikustea, ez benetan zoragarria izango zen hemen denok elkartzea. Nik uste dut jendeak gozatu egingo duela, izugarri gozatuko duela. Gaur gauean,
disfrutatu egingo dugu, ez? Gozatu egingo dugu, eta ikusiko dugu, bueno, jendeak nola hartzen duen, nola gozatzen duen baita ere, horretarako baitago prestatuta. Griselda, nolakoa izan da Espainiar zineman lurra hartzea ekipo zoragarri batekin, lantalde zoragarri batekin. Zuk ere ondo pasatu duzu, nik uste dut, hobeto pasatu dudala. Lurra hartze hori egin nuen egokitu ziteken talderik onenarekin, ez da, zuzendariarekin hasi, eta eskain ederra da. Sentibera eta aldibera nahi lasaia, autorei hitz egiteko orduan, gu gidatzeko orduan, eta ainargi zeukan, gidoi hori nolakoa izango zen, ze gatazka zegoen atzean, zer nahi zuen gu gandik, beraz plazera handia izan zen, eta aktoreak, nik aspaldianik ezagutzen ditut, eta ikusiak nintun, zesken filmak ikusiak nintun, beraz miresten nuen lantalde batera iritsi nintzen, eta horrek kitzikatu egiten nuen, presio handia ere bai, baina maitasun ikaragarriarekin hartu ninduten. Betidanik ezagutu izan ninduten, eta ametsetako lankideak izan ditut. Zesken talde teknikoa ere, harrigarriak dira. Zoragarriak, maitasunez beteak, konpromisoz beteak. Niretzat plazer handia izan zen. 10. Kalifikazioa 10rekoa da, eta berriro ere lan egingo nuke guztiekin eta beti. Egokitu zitzaidan pertsonaia gainera oso ederra da, ez da, konplexua, umorea eskaintzen du, mina ere bai, eta esan bezala bostoke hor sartuta geunden, ez da, historio bat kontatzen, belen ikusten ari naiz, ederra, lankidea. Ateratzen zaidan guztia, maitasun eta eskerroneko hitzak dira, horixe sentitzen baldin baitut esperientzi horri buruz, eta gogo handia daukat filma ikusteko. Uste baitut edozer gauzatera daitekela, zeske badu zuzendari izateko modu bat. Orduan ez dakit ziur zer aukeratu duen eman genituen buelta horietatik guztietatik, eta espero dezagun estrainaldirako horregongo naizela. Belen, zer daukaz eskaik? Ze aktorek berarekin lan egiten dutenean, errepikatu nahi izaten dute, Javierrena bizioa da, 4. aldia da, Albertok 2. aldiz egin du lan. Nolakoa izan da lehen aldiz berekin lan egitean? Belani dijoakio galdera. Maskararen araza izango da. Nire lotuta gelditu nez Griseldari entzuten eta horretan nengoen. Nik uste dute zezkiburuz edozein aktorek hori esango dizula. Edozein aktore daukagu berekin lan egiteko, ni jakimina neukan. Oso fan naizelako, oso zalea naizelako. Eta norbait miresten baldin baduzu, eta arekin lan egin behar baldin baduzu, desiatzen egon ikusteko nola moldatuko ginen, zoragarria izan da. Griseldak esan du, hain argi daukaz eskek zer egin nahi duen, eta Jabik esan duena baita ere, filma ikusi da baita ere antzokian, eta ikusi du zer funtzionatzen duen eta zerkez, eta bar, eta bar. Eta ni saiatu naiz, berak nahi zuen hori alik eta ondoen egitea, eta beste lankide zoragarri horien pare egitea lan hori. Bai, nik uste dute antzeslan bat zinemara amateak konplexua dela uste dut, baina behar bada beste filmaketetan gertatzen ez diren gauza gertatzen dira. Eta hilabete elkarrekin pasatze hori ere oso intensoa da, baina hor gauza gertatzen dira. Niretzat, esperientzia zoragarria izan da. Filma bukatzeko suerte auki genuen, suerte ikaragarria da zinemaldian egotea. Baina esan bezala, suertea izan zen
filma bukatzea, eta Bartzelonan geundela jantzuten genuen, Coviden berri, ez genuen ulertzen zertzan, baina, iruditzen zait, amets moduko bat izan dela seskekin, lankideekin, eta bar landu ahal izatea film horretan. Zesk, ze aldatzen da testu batean antzerki eta film formatuetan egiten duzunean? Beste begirada bat eskatzen du, batak edo besteak? Nik idatzi nuen testua etzan bereziki antzezlanera egokitua. Behar bada oso antzestetik baldin badator, zailagoa izango da, baina honen oinarrian gidoi bat zegoen. Eta gidoi hori egokitu egin nun, antzezlan bihurtu zedin. Egia da Javiren pertsonaian adibidez gertatu zitzaidala, antzerkiak beste joku bat ematen dizula, beste itun bat dago ikuslearekin, eta lizentzia batzuk hartzen dituzu, filmera eraman ezin daitezkenak, humorea, esaldi batzuk erabiltzea. Egin behar izan zen egokitze lan bat, ez da, behar bada gogorregiak ziren saldi batzuetan, eta bar. Baina, zenak eramaten zaitu horretara, ez pixka bat ukitzea, gauza batzuk ukitzea, beste batzuk ezain beste. Gero, gauza interesgarri bat gertatu zen. Ekoizlek apartamentu bat alokatu zidaten Madrilen, eta orduan abenduan 2 aste eman genituen, Lauro, Griseldak, Albertok, eta orduan, goiz pasa egoten ginen, goiz bukatu behar genuen, hori bai, elkarrekin gozalduta gero, goiz bukatu behar zan, gero bazkaltzera joateko. Baina, esan bezala, 2 aste horiek lagundu ziguten ulertzen zer egitera egin zen. Beste gauza bat ere bai, plato batean filmatu dugu, eta orduan 5 aktoreek filmatu behar genuen leku berean entseguak egiteko aukera eman zigun, eta hori ez da inoiz gertatzen, eta hori bai gertatzen dela pixka bate antzerkian, ez da denok batera sekuentziak egokitu doitu genituen, eta horrek asko gerturatu gintuen, batu gintuen. Fernando. Radio Televisión Españolaren maitasun historia seskekin dola 20 urte hasi zen Kranpak filmarekin. Eta geroztik Radio Televisión Españolak beti parte hartu du. Orain arte 7 eta etorriko den beste bat. Zer dauka Sesgairen zinema Radio Televisión Española hainbeste erakartzen duena. Hau, zegoen adostuta, galdera hau. Baina adostu egiten dituzu, alako gauzak, ala? Ez badago aldez aurretiko akuerdirik ez du egiten. Zer dauka Sesgairen zinemak? Galdera ona. Nik ikusle moduan ezagutzen dut, eta gidari moduan ere bai. Ni ikusle moduan oso Sesgairen zalean nintzen. Baina gero badago beste kontu bat, alderdi soziala, drama, tragedia, alderdi horrek ikaragarri erakartzen gaitu. Gertutasuna handia ematen dio horre guztiak kontatzen duen guztia, ez? Ukitzeko moduko gauzak egiten du, oso sensibleak, oso sentiberak, eta orduan azkenean esaten duzu, nik hori ikusi nahi dut, pantalla handian ikusi nahi dut, aktoreak oso ondo gidatzen dituela, iruditzen zait, eta gero historio txikiak hartzen ditu gero handiak bihurtzen direnak. Nik uste dut hori daukala Seskek. Hemen hau ere etzegon adostua, baina tira, ni jakin izan banu egingo nitun batzuk, aldez aurretik. Ni eta beste batzuk ere ez geundeke hemen Radio Televisión Españolari gabe, ze orain erraza da filmak babestea edo filmei laguntzea, baina Kranpak aurkeztu nuenean, edo La Ciudad, den gidoia eraman
nuenean askok esan zidaten honek ez dauka inolako interesik, baina orduan esaten nuen ez, baina film horretan nolabait ezkutatu egiten da gertatzen ari dela. Guk, gidoilariok, zuzendariok azten jarraiteko horrelako laguntza behar dugu. Eta, askotan ez da produktu oso errentagarria izaten, kateak babestu duena, hori nerekin egin du, baina beste askorekin ere bai, beste zuzendari batzuekin ere bai, ze horiek ere ezingo ziren hasi laguntzori gabe. Javier, filmera bueltatuz. 4 pareta, 4 pertsonaia muturrera eramaten dira. Hori pentsatzen dut oso estimulagarria izango dela, oso kitzikarria izango dela aktorearentzat. Estimulantea da, divertigarria delako, 3 lankide dauzkatzu, bikainak, eta 4 pelikula egin ditut, 4 film egin ditut taldearekin. Baina zerbait erantzien dizuke, belaunaldiari dagokionez, ni telebistan hasi nintzen, edo telebistako zuzendariekin, baina gero egokitu zait, nire belaunaldiko gauza kontatzen zituzten zuzendariekin. La Ciudaden hori gertatu zitzaidan, estreinaldira jo nintzen, eta esan nion nik zurekin lan egin nahi dut, zoragarria da egin duzu hori. Elena Anaiak ere gauza bera egin zuen. Nik ez daukat hori gogoan. Elena Anaiari askoz kasu gehiago egin zenion, arreta gehiago mentzenion. Zutaz naiz goatzen, egia da, klaro, nitaz etzea goratzen. Beraz, zorioneko izan naiz, 4 film horietan lagundu diodalako, eta seguru nago nire lankideke gauza pentsatuko dutela. Belen gazteagoa, baina Griselda asko zarragoa. Ze gaiztoa zean, ez, naiz ni gaiztoa. Beraz, esan berrizena, liluragarria da, ze berak kastinak oso ondo egiten ditu, aktore batzuk ez dituzu aspaldi ikusi eta gero alako batean ikusi dituzu bere filmetan, eta esatezu, zergatik ez dute gehiago lan egiten, ezta? Beren Albertu eta niretzat, gu famatuak gara, baina Griseldarentzat, ezta? Kontua da, beti asmatu egiten duela pertsonaientzako aktore egokiak aurkitzen. Gu zenbaitetan ez geunden erabakekin ados, baina gero konturatzen zinen, gero funtzionatzen zuela, ez? Behar bada ez genuen ulertuko, eskatzen zigun hori, baina berak asmatzen du. Bikote bizitza erronka bat da bere horretan, eta horretaz hitz egiten du filmak. Griselda, hitz egiten du baita ere, gauzek funtzionatzen ez dutenean, bikote batean, eta zenbaitetan gauza batzuetaz ez da hitz egiten, baina hortxe daude, eta alako batean zerbait gertatzen da, eta den alertu egiten da. Nori ez zaio horrelako zerbait egitu? Ziur berari ez zaiola gertatu. Niri bai. Berak azaltzen zigun guri, beste hori. Xiltzen dugun hori guztia alako batean, lertu egingo da. Esplota filmean bezala. Oso mingarria da, ezta? Eta Javirekin askotan gertatzen zitzaigun, ez? Bikotearen ibilbide osoa geneukan, bazirudien ez zela ezer gertatzen, baina denetik gertatzen ari zitzaien. Eta etengabeko tentsio bat zegoen, zerbait gertatuko da. Javierren pertsonaia, ederra da, beretan, ironiaz betea dago. Beti oso leku zailean dago, eta badirudi ez zaiola ezer gertatzen. Baina gero iristen dira mina handiko garaiako. Oso zaila egiten zitzaigun ez identifikatzea. Eta ez hastea hor negarrez eta elkar besarkatuz eta besarkatzen eta bar. Baina egia da film honetan estimatzen da komediaren tresna ukitzea. Eguneroko gauza kontatzeko bikote guztiak gertatzen zaizkienak, baina oso mingarriak gerta daitezkeenak. Maitasuna bukatzen ari dela dirudienean, ez dakigunean, bikote baten ibilbidea amaitu behar den ala ez, berzelako gauzak film honetan gertatzen direnak. Beste bikote baten ispilua, ezta? Hain ondo pasatzen dute eta akabatu nahi dituzu. Belen, kontentzioa, eustea, horixe da, zen
moduko bat da zure pertsonaia guztia hausnartzen duena, psikoanalizatzen duena. Ni. Egia da, ze eskalako baten esaten zula, ez, hemen ez, edo izan konfiantzaten, kostatzen zitzaidan. Ze nik uste duten edo dauzkagula horako trikimailutxoak, eta konturatu gabe erabiltzen ditugunak, eta zeske esango zuen ez horrela, ez testuak funtzionatuko batu horrela egon behar du. Eta orduan, konfiantza, erabateko konfiantza eman behar genion, beragan jarri behar genuen konfiantza, maitasunez betea. Jabik esan duen bezala, ikusten bai genuen bere indikazio bakoitzak edo jarraibide bakoitzak benetan funtzionatzen zuela. Bueno, denok ezagutu dugu nire pertsonaiaren antzeko zerbait, ez? Norbait, askotan ezakigu nola reakzionatu, baina zenbaitetan pesatzen, baina nondik defendatu gure pertsonaiak, ze alako hankasartzeak egiten ditu, ze deserosotasuna ari da sortzen, ez da? Nola ez dira konturatzen. Bai, zen ikuspegi horretatik, edo liberalegia den aldetik, nik oso ondo pasatu dute filma begiten. Eta ezagutzen dudan jende hartu dut oinarri. Urriaren 30ean estrenatuko da, eta urriaren hasieran, urriaren 2ean estrenatuko da Explora. Atzo ikusi zenuen ikusleek nola hartu duten opera prima hori, erabateko arrakasta izan zuen, jende oso pozik atera zen, eta filmak horrelako zapore gozoa uzten dizu. Nacho Álvarez. Zuzendari lanetan lehenbiziko filma izan da, zinemaldira ekarri duzu, Radio Televisión Espainolaren laguntza daukazu, talde zoragarria daukazu, ez dakit dana izan duzu, ez da? Bai, haze azal lodia nirea, ez da? Haze suerte, zer egin behar dut, Televisión Espainolari eskerrak eman, bereziki Marielari, Uruguaitik ona etorri, zerotik abiatu, aukera hori eman diatelako harrigarria izan da, duela 3 urte iritsi nintzen, eta orain, zinemaldian edo, ez, film bat estreinatzen. 2 aktore puska hauekin eta Nataliarekin batera. Egunero atximur egiten dio nire buruari, ez, benetan hemen nagoela ziurtatzeko eta ez Montevideon publizadea egiten. Natalia Millan ere bikain agertzen da film honetan. Ingrid, atzo galdetu nizun. Jendeak uste du hau biopik bat izan daitekela Rafaela Carrari buruzkoa, bai, haren espiritu hor dago, baina historia ez da italiar kantariaren bizitza. Bai, nik hasieran hoxe pentsatu, Rafaelaren papera egingo dut, hortikuliz aukiko dut, baina ez, gidoilariek oso modu argian egin dutena. Maria aipatzen du Rafaelak bere kantuetan, eta orduan irudikatu dute Maria horren bizitza. Mariak ez daki oso zer nahi duen bizitza, baina bera nahi duena da, telebistan dantzatu, ia ezer jakin gabe. Eta espiritu zintzoa daukalako, eta Rafaela Carraren espiritu hori hor dagolako baitare, ez beti irribarre bat aurreti duela agertu dena, lortzen du Rosetzen parte izatea, Rosaren esanetara lan egitea, Natalia Millan eta Tximito Txitxiren esanetara, eta pixkanaka hor aurkituko ditu telebistaren gora berak, 70ko hamarkadan oso interesgarria iruditzen zaiz, orain aro digitalean asko galdu da materialtasunari, ofizioari
dagokionez, baina hemen halako batean sensore ikusten dugu, artaziak hartuta, eta bueno, hori guztia erakustea iruditu zitzaidan oso polita zela. Uste dute Espainiaren aldi bat islatzen duela, txuri beltzean ikustera ohituta gaudenak, eta kasu honetan kolore guztia eman diogu. Filma kolorea dauka, Espainiaren 70ko hamarkadan, eta tximo hori pertsonaia puska da, Fernando. Gatu zantzian, nik tximoren look guztiak jarriko nituzke, baina prentsaurrekoetarako, fotokoletarako, nolakoa izan da zuzendari horren azalean jartzea. Bueno, lehenbizi eskerrik asko, Natxori. Ni aukeratzeagatik, bere lehen proiektu honetarako. Izan ere, zuzendari batek zu aukeratzea da, ez dakit eskua eskatzea bezala zoragarria da, eta zoragarria izan da berarekin lan egitea hasieratik. Konplizitate handia egon zen, pertsonaiari nola heldu erabakitzerakoan. Egia da, konplexua zela, zaila zela horrelako bilau baten lan egitea, gaiztoaren lana, eta gainera ez epaitzea. Ze oso erraz jartzen dizu epaitzeko, baina noski nik hori lantzeko enuen epaitu behar, eta orduan, ez dakit gaixo mental moduko bat ikusi nuen, eta barren txar beltz hori badauka pertsonaia, baina nik nahi nuen kanpotik justu kontrakoa izatea, ez, kolorez betea. Barru hori mozorrotzeko eta gaizki sentitzeko, zenbaitetan, jazarpen estena bat etortzen da, saiatu ez, egin egiten du, jazarri egiten du, Ingridren pertsonaia. Eta mozten zutenean nik negarra egiten nuen, ze zikina zintitzen nintzen. Eta gainera garai hartako jende asko ordezkatzen hori duten zitzaidan, baina filma oso divertigarria da, oso ondo pasatu du tximo hau eginez. Uste dut azkenean beste biktima bat gehiago dela, ezta? Gertatzen den guztiaren aurrean, filmean gertatzen den aurrean, bigarren mailakoa da, baina edozein aktorek egin nahi du. Komedia musikala da, baina badira gai batzuk salaketa bat ekarri dutena, zentsura, botere gehiagikeriak, beraz badauka hor ondo bat, ez da, Natxo? Bai, momentu batean, beldur puntu bat sentitu genuen gidoi gintzan, ez da, tabuak direlako, eta, ez dakit emakumeak kalean gore eta bera ibiltzea, eta bakarrik egite hori gauez eta ze arrisku eta bar. Baina, hau 70ko hamarkadan kokatuta dago, eta orduan garrantzitsua zen hori egitea. Eta zenbait gauzaren aurrean, gaur gertatzen ez direnez, 70ko hamarkadara begira egin diteke. Txiste homofobikoei buruz galdetu ziaten atzo. Eta, iraingarria gertagote daiteken, eta nire erantzuna izan zen, gu beste aldi bat eta beste garai bat eta zari gara, eta horregatik islatu nahi dugu, ze gertatzen da botore gehiagikeriarekin, gauza bera, ez da, oraindik gertatzen da, baina, badirudi ez da. Gero, aipatu nahi nuena zen, botere gehiagikeria dagokionez, eta zentsura, bai, gauza bera gertatzen da. Lehengo nian Radio Televisión Española entzuten nintzen, telediarioa, eta ikusi nuen, nola, emakume bati ez zioten utzi, Frantziako museo batean sartzen utzi, eskote handia zeramalako, eta hor, mugimendu osor bat atera da. Gimnasiotik atera, eta ez diote utzi, beste leku batean sartzen, hori joanen astean gertatu zen, 70ko hamarkadan. Txitxoi Bainez Herradorren saioetan gonaren luzera neurtzen zuten, eta bar.
nik uste dute gai horietaz hitz egin behar dela, eta modu umoretsuan, baina gai serioak hartu. Fernando, horrelako film batean Radio Televisión Españolaren bihotzean sartzen gara, eta horra postu bat egin behar zuen telebistak, nola ez? Bai, musikaren alde ere egin genuen, hori bazen gure apostua baita ere. Gutxi ekoizten da, La llamada eginaren eukan, eta bitzen zitzaigun komedia musikalak bere leku hartu behar zuela berriz ere aretoetan eta ikusleengan. Bueno, barantzuna atzo ikusi genuen, lehen aldiz jendearen aurrean eman genuen, bueno, harrigarria izan zen jendea, bueno, kantuan, dantzan aritu zen. Azken batean filmak lortu nahi duena da, hain zuzen ere, espiritu hori sortzea, ezakit, baikortasuna, laitasuna, eta hain beharrezkoa direnak une honetan. Garai hartako telebistari bisita egin genion, ez? Telebista mitiko xamarra, omenaldi bat badago, baina, bueno, bestelako gauzak bilatuz, beti ere juzkurik egin gabe, epaitu gabe, horregatikan, bueno, oso freskagarria izan dela uste dugu. Bueno, gustatzen zait gure gideori baiezko ematea Radio Televisión Española, hasieran, bueno, horren inguruan txantxak egiten ditu. Eta nolatan, ez da, erantzun hori. Bueno, nik uste dut garrantzitsua dela, naiz eta horre kritika batzuk edo txantxa batzuk egon, ja, hori ja ez da gertatzen. Radio Televisión Española ja ez da garai batean zena. Ni Radio Televisión Españolekin lan egin izan duenean, inoiz ez dira prozesuan sartzen, inor ez da etortzen setera, inork ez du kontrolatzen. Alegia Radio Televisión Españolak, besa ematen dizu eta gero libre uzten zaitu, asko uzten zaitu. Eta hori beste kasu batzuetan ez da gertatzen, hori oso garrantzitsua da. Alegia, Radio Televisión Españolak hori egiten jarraitu behar du. Babestu lagundu, baina askatasun hori ederra da. Jendea falta zaigu. Bukatu inbarko dugu, pasatzen egitzen Jose, zoragarria, zinemaldian egotea, bi film aurkeztea, eta biak komediak izatea, Javier, zuk hainbeste komedia egin duzu. Orain, gorputzak eskatzen diguna, hain zuzen ere, barre egitera joatea aretora, kritikoak ere berdin Winterberg ikusten ari dira, eta ederra, baino ziurrenik oso ondo datorkizu, ez, komedia bat ikustea, komedia musikala, bikotei buruzkoa, eta zoragarria da. Belen eta Griselda etor zitezken, dudarik gabe, baino ikusi zen, Woody Allenek lehenbiziko prentsaurrekoa bideokonferentzia bidez eman zuela ikusi zuen, guke bai, ez da? Zebere, benetako izarrak dira, hori da izarri izatea. Ikusi ze maskara daraman Javik? Nik ere nahi dut. Bai, begira. Inglesez berdin abazkatzen da, sentimental, beraz ez dago bestelako izenburik asmatu beharrik. Tira, asko hitz egin dugu, bi filmak aurkeztu dira hemen. Orain, jakin nahi nuke, ea galderarik egin nahi duzuen. Bai, hor badago bat. Gracias. Yo tengo dos preguntas. Bi galdera Ingridentzat. Zorionak, filmarengatik, oso divertigarria da, oso alaia. Nola izan zen prozesua dantzari, kantazari dagokionez? Ez zu, ez zara dantzaria, ez zara kantaria, ez da? Ez da aktore ere, zenbaitetan. Bai, egia da, nik lotza handia sentitu dut kantuan edo dantzan egiteko, profesionalak ez baldin gara, beti esaten gute, baina jo nintzaizu doinua eta ez dakit zer. Edo arritmikoa zara. Beldurra ematen zidan. Baina bestalde esaten nu jo, nahi gustatuko litzaidake hau jende horrean egitea eta beldurrik ez pasatzea. Eta horrelako lan bat etortzea, hori egitera behartuko ninduena, badinkapena izan zen. Toni Espinosa ondoan izan nuen, koreografoa. Iraila hasieran proba bat egin nuen,
Eta esan zian, tira, egunero ensaiatu beharko dugu, filmasi bitartean, 2 hilabete izan genituen, astelehenetik igandera egunean 6 orduz, besteen pare jartzeko, besteak profesionalak baitira. Kantuarekin antzeko zerbait, kantatu pixkat hobeto egiten dut. Eta, horrela eskolak hartu nituen, dana prestegon zedin, eta nire onena emateko. Gero beste trikimailu bat, oso ondo etorri zait, ez dakit inork erabili nahi duen, lotxa gainditzeko ni miopea naiz, orduan onena da betaurrekoa kentzea eta lentila kentzea, eta inorrez ikustea, eta horrela lan egitea. Baina, prozesua gogorra izan zen. Sufritu dut, azkenean jendeak ondo pasa dezan. Eta goza dezaten, beraz txarra den guztia bizkar gain hartu dut, eta orain ja jendeak disfrutatzea besterik ez du egin behar. Bai, denbora juntzaigu. Esplotaren taldeari zorionak, zoragarri egin duzu, Ez dugu musikal asko ikusten Espainian, estatu batuetan, genero hori gora egiten ari da, Espainian pixkanaka ere bai, nolakoa izan da film musikal hori altxatzea handina isamarra da, bai zuzendarientzat eta baita aktorentzat ere? Ezakit, nola egin dugun. Zergatik erabaki nuen musikal hori egitea, baina nahiko naturala izan zen. Gidoia geneukan, eta numero musikal bakoitza ikasten joaten ginen, aurrekontu bat ere geneukan, Espinosa ere hor zegoen, bere lana ezinbestekoa izan zen, horrelako film bat armatu izateko, handia izan zedin, lokalizazioak, lekuak hori ere zaila izan den, badakite horre ekoizleek, esfortzu berezia izan zuten, retiro hor behar izan genuen, eta 2 egun lehenago arte ez genuen baimena lortu. Adibidez, metroan egiten da numero musikala, tren batean irudikatua nuen, 2 bagoietan eta dantzariak barruan, eta azkenean baiezkoa eman ziguten, baina 3 ordu besterik ez genituen lortu, nik denbora hori baino gehiago genuen hartu nahi, baina, azkenean aldatu egin genuen. Eta txanberiko geltokian egin genuen, eta oso ondo geratu zen. Beraz, numero musikaletan, hor planifikazio handia egon zen, eta baita ere zakintasun puntu bat, ere bai, ez da, Ingridek, Nataliak, Veronikak egiten duen lan ikaragarria, dantzari guztiak egin duten entrenamendu hori, ordoi guztiak, nik uste dute, ez zela egun bakar bat egon, nun pentsatu zen, gaur ez dute dantzatu nahi, nik nun latigo batera behar izan, errepikatzen genuen behin eta behin, bat ere kexurik gabe eta horri balio bat eman behar zaio. Noski energia ere oso ona izan zen taldean aktoreekin, eta hori ere garrantzitsua da. Esplota bezalako film bat ondo sentiarazi behar zaituna, noski, inkostienteak ere badira. Ekoizleak, zuzendariak, aurrera egin zuten hasieratikan, eta pentsatzen zen, baina ziur zaudete, hau egitea lortuko duna. Guk ez dakigu musikalak egiten, Espainian egiten ez badira zerbaitegatik izango da. Baina beraiek ausart jokatu dute, konfiantza zeukaten, eta nik uste dute guri ere kutsatu egin zigutela, konfiantza hori. Eta orduan aurrea jarraitu behartzen, ilusio horrekin, gogo horrekin. Nik uste horixe dela gako nagusia gogo handiarekin egindako filma, zuk argi izugarria daukazu, Nacho, eta baikortasun hori gabe, gogo hori gabe etzen aurrera aterako. Aurrera egin beharra zegoen. Nik uste bizitzan hori egin behar dela, ez? Aurrera egin behar da. Sartu egin behar da. Film bat zuzenduko nuela, nor pentsatuko zuen, hemen nago, eta gauza, bera, musikal bat, nor pentsatuko zuen, venga, bai, aurrera. Zeina dezagun kontratua.
Eta nik hala ikusten dut. Ez? Ingridek gidoi bat jaso zuen, konplexua zena, zaila zena, eta berak erabaki zuen aurrera egitea, ez? Esan zezaken ez. 75 dantzari dauzkagu filmean. Eta, gauza batzuk hobeto atera ziren, beste batzuk baino. Filmaketa egun batzuk, egualdi onarekin etorri zitzaigun. Nacho nik uste dut nahikoa, hartu arnasa, mesedez. Ez sentitzen dut, bukatu egin behar dugu. Eta Natalia Mellan hemen ikusten ari naiz, Rosaren pertsonaia egiten dut, zu oso ohituta zaude mikroa mesedez bai. Oso ohituta zaude musikalak egiten. Nolakoa izan da bai, jainkosa bat da, ezta? Markatu, maskararen protokolo aztuz zait. Labur, saiatuko naiz, erantzuten. Oso pozik, azkenean bide hori zabaldu delako musikalarena. Espainiar zinemaldian. Ze garai batean, eta garai bateko estiloan hain besteetain ondo egin ziren. Eta hau izan dadila, saga luze, saga haundi baten lehenbizikoa ikas dezagula, denetik, ez? Asmatu dugun horietatik eta akatzetatik, eta deitu mesedez horiek egiteko. Mila esker denoi, hemen egoteagatik, guri entzuteagatik. Sorte hon, sentimalekin eta esplotarekin, sentimental gogoratu urriaren 30an, esplota, urriaren 2an aretoetan egongo da, eta sorte hon, gaur gauean gozatu zorionak lanagatik. Eskerrik asko. Chao, chicas.